Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong. Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zerta. Kongo-bongoko zuziri jaialdia. Zuziri jai bezpera batean, den-denak zeuden ganbaran. Etzen inorageri, gorilak ere zeuden geldi. Banana azalak zituzten jaurti, piano ondoan jarri. Urrena banana gehiago, ziezazkien ekarri. Bananak. Jaiegunetatik gogokoen dudana. Baita gainerako egunetan ere, Donkey Kong. Eta zuk zer duzu gogokoen jaiegunetatik? Opariak zabaltzea, bereziki jokoak badira. Junior gimnastiko oiana edo mega tximino barrak. Didi, nola asmatu duzu? Horixe da nik beti gura izan dudan. Zer duzu gogokoen jaiegunetatik, Cranky? Suetena muskerren eta tximinoen artean. Kongo-bongoko zuziri jaialdia urtean behin ospatzen dugu. Eta orduan ez dago zertan kezkatu, krokoputz ustela kristalezko kokoa lapurtuko digun edo ez. Urtean behin gutxienez ezin lapurtu. Eskuadroia, prestatu zuen bagoia zazpigarren errailetik abiatzeko, eta tunela baesua da, beraz, makurtu! Buruak! Azken krokosaldoa, jauna! Kongo-bongoko zuziri jaialdia ospatzera joan dira denak. Senitartekoekin. Ederki, ezin hobeto. Tira, badakizu zein den jaiegunetarako leloa. Bai, jauna, mendeko hartaburu etxekalteek ere eskubidea dute euren maitekutun eskatatxuekin egoteko. Mendeko hartaburu etxekalte zarikarelarik, non da kruxa? Sotoan dabil, jauna, benorren zabortekia harakatzen ari da etxekoentzako opariren baten bila. Aurkitu dut zerbait azkenean. Ze aurkitu duzu ba, kruxa? Oh, argizari haue. Ez dira argizariak, zera dira! Zuziriak! Gogoko ditut zuziriak! Jaiegunetatik gogokoen dudana! Nik zera dut gogokoen, etxeko istinga dira itzuli eta kaiman jokoan ibiltzean nire nebarreban arrastiekin. Alperkerian ematen dugu egun oso alokatzartean, kokozuko edan eta zori gaiztoko historioa kontatu zelkarri. Gero, bapo egiten dugu amatxoren lokaztarta gozoarekin. Orain txere usain dezaket. Ira generala, banoa, zuziri jaizoriontsua izan! Baita berorrek ere jauntxit malzuretan makur horrek! Bizkolibili, Kruxa, etxekoak zain izango dituzu! Agur! Jaizoriontsuak! Eta zu ez altzoaz etxera. Bai, ezera ari nintzen, hau izten! Primeran pasatzeko asmoa dut, egun gogoan garria izango da. Eta orain zoa, zarrabioa, arraioa, igia jaibili, agindua da. Bai, jauna. Agur. Eta zera makurtu! Burua. Ai, tira. Naiz eta ez eduki nora joan, neure esku daukaten leku hau guztia. Beti bili naiz neure kasa, apetatxu alderra iantza, bien bitartean denak lokatz pizza jate.
Sofan eroso etzan da atxeden hartzen. Familia zuaitzik gabe. Zuaizka adarkimu ni neu baino ez. Ez daukatez zaiderik. Ahoa bete hortz ez beste zerik. Baina gogoan ditut amaren jakiak. Elkarrekin egindako piknikak. Familia zuaitzik gabe. Zuaizka adarkimu ni neu baino ez. Familia zuaitzik gabe. Inortxo ez nire ospakizun kide. Gogoan dut nola mutikotan norbaitek poematxo bat esaten zidan adoretzeko. Baina nola zen? Bai, orain txetorri zait gogora. Triste basabiltza, zatoz digana, gogoan izan. Potza, nola zen azken lerroa? Utikan, ez tioa esola, hemen ez dago inor niri entzuteko. Aurtengo zuziri jaia sekula baino hobea izango da, txikito. Harri eta zuruziko zaitu nire erakustaldiak. Nahiago dut nire opariak ikusi. Esan zer oparitu behar didazun, mesedez arren mesede. Ondo da, baina ez gero txintik esan inori. Izan ere opari berbera egin behar dizuet denoi. Handia da. Bai? Ederra da. Bai? Banana pata! Bai hori zen, jakina, orain benetan, zer oparituko didazu. Ez esan ezer, eman ez ustekoa. Bai, ez usteko ederra. Usain dezaket. Banana kremazko tarta! Iepa, Donkey Kong. Epa, kremati, zera, kandi. Ez altzen nuen ondartzen egon behar, zuziri erakustaldia prestatzen. Izugarri gustatzen zaizuk egindako banana kremazko tarta. Basko, zere gehiago gustatuko zaizu egingo dizudan oparia. Oparia? Oraindik ezin diozu begiraturik egin. Zure oparia ikusteko irrikaz nago. Joan beharra daukat. Aizu, Donkey Kong! Epa, Funky, surfa egitera zoaz? Ez, Donkey Kong pai, Crankyren gana noa salto batean zure oparia eramatera. Aurki zeure ganatuko duzu, karma, itxasgoran surfean zeure kasa. Nonbait, sekulako opariak egin dizkidate denek. Ez denek. Lepoa egingo nuke Cranky urteroko alferreko oparia egingo dizula. Ilunpetako pijama argitsua. Nire oparia ordainetan. Bide batez biltzera noa. Zuk prestatu behingo zuziriak. Bestela zure pijama argitsuak baino ez dut izdiz egingo zeruan gaur gauean. Nola arduratuko nahi zuziri ez guztientzako opari berriak bilatu behar baditut. Zer egingo dut orain? Badakit! Lur jotanago inkadinkadu! Ez dakiz zer egin, lagun idazu! Miatu arerioaren bihotz barrua, eta bertan aurkituko duzu inonden oparirik ederrena. Esatelako? Dinkaduren aholkutxo merkezekenari esker, are denbora gehiago galdu dut, eta orain... Arerioa, muskarbista motz bat joko duzu? Ez zoixe, Kongo-Bongoko zuziri jaialdian gaude, muskerren eta tximinoen arteko sueten garaian. Ongi, ez baitut okulistarik ezagutzen. Beraz, enaiz bakarra zuziri jaietan bakarrik dagoena. Enako bakarrik, gerosiago elkartuko naiz lagunekin ondartzan festan dirako.
Beraz, neu naiz gaurko egunez bakarrik geratu den bakarra. Ez altzara arerioen lerrokoa. Tira, ni zera... Bai, tira, egia esan, kanpora irteten naiz urtero zuziriak ikustera. Izugarri gustatzen zaizki. Ba, aurten ez da zuziririk izango. Zuziririk ere ez? Ez daukal besterik. Barkatu, baina lagunentzako opariak aurkitu behar ditut lehenengo. Tira, jauna, zuetenean gauden ezkero, neuk lagunduko dizut opariak aurkitzen. Benetan? Horixe, eta zera, trukean, zuk gorde niri leku bat aurreneko inaran zuziriak ikusteko. Ados nago. Marinelok, gaur ospatzen da Kongo-Bongoko zuziri jaialdia, zuetenaren egun ospetsua. Eta bururatu zait ez dela egun oberik kristalezko kokoa lapurtzeko tximino sinezkorrei. Zehar ustekabean harrapatuko ditugu. Bai, eta ze opari ederragorik zeuk maiteen duzun horixe lapurtzea baino. Ez da, jauna. Bada kristalezko kokoa baino gehiago gura dudan zerbait, Marinelok. Aspaldi batean galdu nuen zerbait. Baina ezin da eskuratu behin galdutakorik. Baina bai beste edozer, ea, hasi itxaslapurrok trebeen garenean, barrapakinak lapurtzen! Wow! Altxor baliotxu mordoa dago hemen! Hartu nahi duzuna, Krokopuz ez da konturatuko erdiak lapurtuta ere. Ikusiko duzu zenbat harribitxi aurkitu dudan. Aizu, zerterako dira paliazo jantzi hauek? Bai, zera, hobe duzu hortxe ustea. Zuri eskerrak, egundoko opariak egingo dizkiet denei. Neuk ere banu nori zer oparitu, etxe bizitzarik pausaleku, behaz palmatu dun puntuzko txapinek janzteko, lokaztarta edo kokozukurik janedateko. Triste basabiltza, zatoz digana, gogoan izan. Gogoan nor? Ez dakit, ezin dut gogoratu azken zatia. Zera bakarrik dakit, norbaitek kantatzen zidala mukizu bat nintzenean, baina ezin dut gogoratu nork. Aizu, opari paregabeak aurkitu ditut. Bikain, soldadu, zer dira? Argizariak! Zera dira! Zuziriak! Banenguen ba ezagunak nituela. Zergatik berandutu ote da Donkikon? Honezkero preste edukiko ditu zuziriak. Begiratzera noa! Ez dutun, Kranki! Donkikonek badaki egun seinalatua dela gaurkoa. Ez digu huts egingo! Klub generala! Opari paregabeak aurkitu ditut denentzat! Bagoiak! Aizu, zertarako da palanka hau? Ez dira palankari! Agian ez da hain opari paregabea ere... Zera, berri txarra, Kranki. Donkikon, zera, ez zegoen portuan. Kaiku hastak irtena. Egingo nuke oraindik ez dela hasi ere egin zuziriak prestatzen. Ez? Eta are okerrago. Donkikon da ze demonia maizua. Nor garraiatuko du kristalezko kokoa? Nik neuk! Ikusten, are okerrago. Skarbi, zeren bilazatoz Kongo-Bongora larrua zalez katatxu hori? Oinordetzan dagokidana eskatzera nator. Kristalezko kokoa! Izalduzu beste zer gogoko kristalezko kokoaz gain. Bai, badut beste zerbait ez pentsa kristalezko kokoa baino kokoago. Baina itxaslapurrok ere ezin dugu nahi dugun oro lortu. Eman kristalezko kokoa, txiki egingo zaituzten bestela. Eskerrako pariak ez dituen lapurtu. Balda beste harrapakini. Zuri etzaizu axola. Bai, horixe baietz. Itxaslapurrok ziztrin hutsak gara! Donkikon! Nolatan ez zait lehenago bururatu? Mundu guztiak ditu gogoko liburuak. Eta Krokoputzek ehunka ditu. Opari bikaina ez da klub generala? Hobe, tximino larruz forratutako kaiman eskala poiparea. Horixe izango baikara Krokoputzek jakitean bere liburutegian kuskusean gabiltzala. Sarkinak! Ni? Zure gonbidatua? Ez duartekoak! Itxaslapurrak! Kristalezko kokoa! Hau ez! Zuziri jaialdia da, ez aldakite suetenaren berri! Bai, baina itxaslapurrei bostasola suetenak! Ziztrinutxak baino ez dira! Auskalo zer egingo didan Krokoputzek kristalezko kokoa lapurtu diotela jakitean! Eta gainera itxaslapurrek! Ez bion artean harrapatzen baditugu! Non banana usteletan sartu zara? Erosten? Zer?
Denok egundoko opariak egin behar dizkidazue, eta neuk ere opari bereziak egin nahi nizkizuen. Tira, behot daizula, kaskarin. Baina bien bitartean, eskarbiko opari guztiak lapurtu ditu, baita kristalezko kokoa ere. Zer egingo dugu, Donkey Kong? Ez kezkatu, ideia bat daukat. Horretxek eskatzen nau. Adiskide honek lagunduko digu. Kaixo, auzo eta lagunok. Ustelo alakoa zueten ezkutatu kristalezko kokoa! Lapurtu egin dute. Bai, eta orduan lagunok. Ze arraio egiten duzu hemen denbora alferrik altzen! Bi ikusten ditut, Katlas eta Kroko Berde. Zeri begira gaude! Zu arduratu eskarbi zelatatzeaz. Didi eta Bion kontu gainerakoa. Bai, horixe! Bat, bi, Isilik ibiltzeko! Bat, bi... Dena arpilatu dugu nonbait. Eta gainerako harrapakin guztiak? Zein harrapakin! Ondartza osoan zehar barreiaturikoak! Eskarbik ez digu txintik esan ondartzako harrapakinez. Lapurtu egin behar ditugu? Bai! Zistrin hutsa ez zaretelako! Alaxe gara! Primerako plana, Donkey Kong! Esan dizut, txikito, ez daukagu oker biderik. Bururatuko zait okerkeriaren bat. Loitegiko ura bezain zikin ustela da zuen plana. Zer nahi zenuten susiriz gainezka zamatzeak uriontzia ala kristalezko kokoa eskatzeko guaidean ez lehertzearen trukean? Bai, gutxi gora bera. Mila esker bada. Horrela ez ditut nik neuk lapurtu beharko. Azkenean, ona kristalezko kokoa. Nik benetan gutiziaturiko harrapakin bakarra. Ez alduzu beste zerbait gehiago gura. Bai, nire anaia galdua aurkitzea. Triste bazabiltza, zatoz nigana. Gogoan izan, zure anaia eskarbi. Non arraio entzun dut lehenago doinu hori? Ez denok marrazoz jositako uretan nabigatzeko, orain igarriko diote sasi kontramaixu hauek. Ea, orain nire nagusiaren ganako legaltasunez, hiledo bizi borrokatuko naiz kristalezko kokoa berreskuratzeko. Hiledo bizi borrokatu? Hiledo bizi borrokatu? Geu ere ez gara hiledo bizi borrokatzen. Bai, tira, egia esan neu ere nahi sekula horrela eritu. Hala agintzen duelako muskarren legeak, baina batzuetan txiki-txiki egingo nuke zenbait. Beraz, eman kristalezko kokoa itxaskroko zabor zurruparia. Ez niri deitu itxaskroko zabor zurruparia, istingadiko zabor zurruparia. Nubokietako zapozistrina, marrazoa muskitarako larrutuko zaitut. Egundo ez dut ikusi alako tontolapiko ergelontzi parerik. Bai, tristea da gero. Urgazitako Tristea! Hori data! Zertaz ari zara? Poemaz! Triste bazabiltza, zatoz nigana. Gogoan izan, zure anaia eskarbi. Triste bazabiltza, zatoz nigana. Gogoan izan, zure anaia eskarbi. Bai, hori data, horrela amaitzen da. Baina, nondik dakizuzuk? Eta nondik nora dakizuzuk? Anaia txikia! Anaia zarra! Paresera! Susiriak! Horixe da gogokoen dudana. Baita neukere! Suziriekin jolasten zinen gaztetan. Behin zu eta garrutzi zenuen istingadia. Bai, ba! Orain gogoratzen naiz. Eta zera, eta zuk... Erruduna aitortu zenuen zeure burua. Ziztu bizian aldegin duen istingaditik inork. Ospa hemendik zu pistaile madarikatutxo esaterako. Zergatik bestela itxaslapur bilakatu itxaskroko mozolo. Niregatik izan zen zerbaitegatik gara anaiak. Tira, Donkey Kong, nik nahi bezala gertatu ezpada ere, aitortu beharra daukat, aurtengoa izan dela Kongo-Bongoko zuziri jaialdirik ederrena. Bai, baina opari guztiak airean lehertu dira, eta ez daukagu zerekin ospatu jaieguna.
Gaurkoa ez da oparien eguna. Senitartekoekin egotekoa baizik. Horixe izango da inkaduk esana izan didana. Miatu arerioaren bihozbarrua eta bertan aurkituko duzu inonden oparirik ederrena. Horixe baita oparirik ederrena. Senitartekoekin eta lagunekin egotea. Bai, baita gaizkileentzat ere. Gaizkile ez ari garela. Ze iruditu ote zaizkio krokoputzi etxeko gonbidatu berriak. Itxasoa zakartuta zebilen egun hartan, anaiatxo. Eta baita aurrez aurren eukan marrazo zuri handia ere. Egun gogoan garria. Sekula ez dut ikusi marrazo ura baino ezer erraldoi zital eta itxusiagori. Iztakit ba, behin angurriaren tamainako bozio bat izan zuen krokoputzek ura baino gauza itxusiagorik. Klump generala? Zer raio gertatzen da? Krokoputz jauna, ez du zinetxiko. Nire anaia aurkitu dut, eskarbi aspaldiko nire anaia galdua. Uste baduzu zure anaia alproja biurri bizkarroi eta zistrinori hemen geratuko dela. Zean oker zabiltza, Klump? Ez, jauna, ez da geratuko. Neunoa. Zer? Itxas kroko izan nahi dut. Zistrinutxa. Itzara inora joango, debekua da. Zer diozu? Ez ni apuntatu horrekin. Neure letaginez larrutuko zaitut, marrazo amuzki handiputz eta barrubetea. Aizu, ez niri deitu handiputz barrubetea. Ezin dut zinetxi, zera borrokan ari dira nigatik. Entzuidazu urgazitako espartzu gerlotxagabe horrek. Jakin beharko zenuke ez itxasillak... Aurtengoa da bai kongo-bongoko zutiri jaialdirik ederrena. Jaio espazina hobe, zabor zurrupari zistrin likitx eta ez deus hori. Ez hartu nire ama saltza honetan. Bukanera burugabea. Balea muskia. Lapur eta hiltzailea, basapiztia ankerra. Pontoiko gabarraztikina. Buruzoro ergela. Atxustela. Zikoitz maltzurra. Zasi kontra maizu olio guztia. Zikoitz maltzurra.